jo eta ukitu aditzak nor-nork adizkiekin erabili behar dira. Zer, Kristina? Zure jo egin altzaitu Albertok. Jakina, jo nahuela, zelako zartako gainera. Sorbalda oraindik dardara batean daukat. Nik ere bai. Uste nuen neskak jo baino gehiago ukitu egiten zituela. Galdeio zuen sorbaldari. Alberto, ikusi dut. Igartzen da, bai. Zure ukitu egin zaitu. Ukitu, ukitzea zer den ez daki Albertok. Jarraitu eta jarraiki aditz beraren aldaerak dira, baina erabilera desberdina daukate. Jarraitu nork motakoa da. Jarraiki berriz nor motakoa. Mekolako iturriraino jarraitu diot. Handik aurrera bakarrik jarraitu du. Mekolako iturriraino jarraiki zatzaizkio. Handik aurrera bakarrik jarraiki da. Atarineaino jarraitu didate, ezin izan ditut gainetiken. Atarineaino jarraiki zaizkio, ezin izan ditu gainetiken. Itxaron aditza, perpausako objektua badu, agerian zein isilean, nor nori nork adizkiekin erabiltzen da. Joan zaitezte zuek, nik Albertori itxarongo diot. Zergatik ez diozu itxaroten geltokien bertan? Horrela, gurekin etor zaitezke mertxeren dendaraino. Perpausak objekturik ez badu, nork adizkiekin erabiltzen da. Xabier, alferrik itxarongo duzu. Alberto ez da etorriko. Banengoen bani. Goazen baneskak, mertxeren dendara joango gara. Lasai, neu joango naiz. Deitu aditza desberdin erabiltzen da euskalkien arabera. Iparraldean, nor-nork saileko gisa erabiltzen da. Nik deituko dut Gorka, kontu batzuk esan nahi dizkiot. Egia, atzo berak deitu zintuen. Aztu egin zitzaidan esatea. Hori burua, Susana. Ez aztu, lauretan errubi taldekoek deituko gaituztela. Hegoaldean ordea, nor-nori nork saileko gisa erabiltzen da. Nik deituko diot Gorkari, kontu batzuk esan nahi dizkiot. Egia, atzo berak deitu zizun, aztu egin zitzaidan esatea. Hori burua, Susana, ez aztu lauretan errugbi taldekoak deituko digutela. Nola nahi ere, objekturik ez dagoenean, nor-nork erabili behar da. Zer ordutan deituko dute? Banengoen bani, aztu egin zaizue. Lauretan deituko dute. Deitzen badute, esaiezu enagoela Gorkaren gara noa. Norbaiti edo zerbaiti halako izena eman, esan nahiarekin erabiltzen denean, nor-nork edo nor-nori nork motako adizkiak hartzen ditu. Zein da erudu taldearen izena? Taldearen benetako izena ez dakit nik txantxikoa deitzen diet. Txantxikoak deitzen dituzula? Zergatik? Kontxonezka, oinatikoak direlako dituko dituzu txantxikoak ez dala? Bai, horrexegatik. Kristina, laguntzeri nahi duzu? Utzi aditza adieraren arabera jokatzen da. Ikus dezagun. Gorka jaten utzi dut. Kristina etxetik atera denean Gorka jaten ari zen. Mikelek Unairi bere motoan ibiltzen utzi dio. Mikelek Unairi bere motoan ibiltzeko baimena eman dio. Anderrek lelokeriak esateari utzi dio. Bazen garaia. Anderrek lehen lelokeriak esaten zituen. Orain ez.
Irabazi aditza, eskuratu eta lortu esanaiarekin erabiltzen denean, nor-nork saileko gisa funtzionatzen du. Jotan ago lagunak, atxeden pixka bat irabazi dut, ez alduzu, uste. Baina garaitu, nagusitu adierarekin erabiltzen denean, bietara joka daiteke. Galtzailea agertzen ez denean, nor-nork erara, eta bestela, nor-nori nork erara. Bejondeiela gure gazteek irabazi egin dute. Iruñako taldeari irabazi diote? Bai, neska. Azken segunduan lortutako saskiratze bati esker irabazi dute. Iruñako irabazi badiete finalean daude, oker ez banago. Ulertu aditza ere, esan nahiaren arabera, nor-nork edo nor-nori-nork erako laguntzaileekin erabil daiteke. Ulertzen zaitut, Susana. Ni ere, haserre egongo nintzateke. Kristinak ulertzen du Susanaren jarrera, eta berarekin bat egiten du. Egia da eta, ez diot tutik ere ulertu. Koldori norbaitek zerbait esan dio, baina berak ez dio ezertxo ere ulertu.